dela pixka eta urte edo iaz, Iñaki Beitiamendi martxan, ateazan errelebo bate ongo otezan eta, gu aurkeztu ginen erreleboa emateko pres bezala, baina, errelebo hori dator, hemen urte pila batetan jende asko eta asko ibili dalako lanen, voluntario sare handi bat ibili da, eta nahi dugu erabili momentu hau, jende guzti horri aitortza bat egiteko gure partetik. Egia esan 2 urte daramatzagu beraiekin lanen eta ikusi dugu zenbat lan da hona atzetik eta beraiek 25 urtez aitu dira hortan lanen. Orduan, lehenengo eta behin, txalo zaporra bat eskatu nahi dugu voluntario guztintzat, bai hemen daudenentzat, ja ez daudenentzat, jutienentzat eta bar. Luista kompainia, zabiltzatenak, venga, dena gora. Nire Jose Mari kamistan bilatorri da Jose Mari, baina juniko zan besoa. Txalo bero bat, hemen Amaia, Jon Mikel eta kompainia. Seguro jende gehiago ere bada ona, ze jende pila bat ibida lanen, eta gero voluntario sare guztia esan deguna, baina hau izan dadila bentsa denei aitortza simboliko bat. Iñaki zena omen du egin, nahi zenuten nola baita. Zuen txikian bildu zineten, zerbait egiteko naita. Deus jaso gabe lanean ari, den norbait nola ez maita. Elkar hartuta hasi gara gu, zuen pausoi jarraika, omenaldirik onena bide, hori segitzea baita. Txalo beroa eta eskerrik asko.